Txalarko paisaia kulturala, ez, erraten diotena da, ez? Gure arbasoa, gure aitetxi eta amatxik ere, bere lana isildua, menpen zehar, baita ere moldatu du hemengo paisajea, ez? Haziendakin mendian lanin, egurra ateratzen, bueno, lana hori baita ere moldatu du paisaje mota bat. Ikusten dugun paisaje hori ez naturala, 100%, ez da artifiziala, da pixka bat, hor bien arteko besarkada batetik sortzen da. Txalarko mendietan, betidanikan ardia izan du da, hedatu den hazienda, baina ikusten duzuenez ere, behiandako eta behorra edo potxokendako ere toki aparta da. Hegazkin artean, aipatzen ahal dugu, bertan badagola sei zuri bikote bat, Etxalarren, sei arrea, putrea hedatuta dago. Gero ere bai, belatza badago hemen, Etxalarren. Erreka hauetan, bi ugaztun aipatu nahiko nituzke. Mutur luze pirinearra oso arriskuan dagoen ugaztuna da, eta Etxalarren, dauden errekan kalitateak bere bizitza eta bere alimentazioa posible da. Eta bigarren ugaztuna, aipatu edo nabarmentzeko dagoena Etxalarko udalerrian, igara bada. Etxalarrek ere, bere tximista errekakin eta Bidasoa ibaiaren, puska bat hartzen du eta bertan igaraba bizi da. Holako, harritzarren artean eta holako zirrikitu hauek, bertako beste ugaztun askoren gordeleku edo bizilekua izan daiteke. Adibidez, lepa xuria, lepa horia, basurde edo azeriendako. Alboan daukagun zuhaitz hau, berezia da. Eskualde hontan trasmotxoak edo mugarratua deitzen zaie. Beraien, teknika, zuhaitzara igota mozten zituzten adarrak, eta hola, 15 urtetikan egurra edo eta ikatza egin zezaten zuhaitza azpitik moztu gabe. Zuhaitza hauei batzuetan forma, bereiziak, ematen zitzaien. Zergatikan, kasu hontan aritza, hau bertako aritza da, oso, zura gogorra dauka eta baleontziak eta itsasontziak egiteko erabiltzen ziren. Horrelako, zuhaitz erorietan eta egur ustelduetan, egoten da, Europar Batasunean, babestuta dagoen zomorro bat, eta izena du Rosalia Alpina, eta bere gordelekuak eta janlekuak holako zuhaitzak dira. Honata etorri gara Etxalarko Zentinela mendira, zergatik hemen dauden larrea partetan ere badago altxor bat, hemen, denen aurrean, eta da zoikaztegia. Zoikaztegian harrapatzen ditugun landare gehienak berezia dira. Izan ere oso, toki, hezea eta diferentia da. Eta bertan harrapatzen dugun goroldioa ere, berezia da eta esfagno izena du. Eta esfagno hau, esponja bat bezala dena, materiala hau da, berriz, egiten dena bertan sortu eta bertan akumulatzen dena da. Esfagno honek ematen dio turberari, gaitasuna, berriz materiala akumulatzeko. Eta, hemen aipamena dauka, bertan diren, landare haragijaleak. Drosera daukagu hemen, eta bere teknika, itsaskorrakin bertan sortzen diren ulitxetaz, bizi da. Baino iritsi gara, Etxalarko mendi nabarmen batera, Mailako gaina izena du, eta bertan ikusten dugu, Etxalarren, aspaldidanik bizitu ziren, arbasoen errestuak, eta hemen daukagu, Mailako gainean, dolmen zoragarri bat, Non ikusten da bertan, ba, hau beti bertako jendeekin bizirik egon dela.